guztie, nik uste denu bezala normaltasun osoz hasi genula. Eta, bueno, gabona pasan ditu, normal, eta, bueno, alako eten etorri zitzegun, ba, bitxok. Eta, bueno, horrekin, ba, gauza galdain zezkigu, ez? Ba, bueno, egi esan, guztazte ikasturtie hasi eta bukau diteko aukera eukienu. Eta ondo, ba hori, etorri zanien koronaviruse, ba, hartu denun aste betetxo bat edora, ba, planteatzeko gauzak nola hi, nola bidera euklasiek, ze, klar, azkenin etxien entzerrota genden hortan, ba, ikasleike nahi zebet zerbait. Eta, ba, bueno, ba, astretuta ero, ba, etxetik azeginen klasiek ematen, eta egi esan gustoa. Bai, umien erantzune, eta bai gurasoena oso nahi izan zen. Osa, ikusi genuen, osa, nik uste dano pila genuela ez genuen pazientzi hori, eta aurre egin genuen, bueno, gure problemakin, eta bar, baina aurre egiteko aukeri uki genuen, eta pozik egin esan da. Nik uste dano egin mandigula ez darrik hasi ez da. Ba, bai alde batetik, ba, teknologia aldetik beti esan izan da, eguneratzen joan behar dela da irakasleo, ba, etengabeko ikasketa prozesua dala dana, eta hori ez, ba, klasik emateko, ba, gaurkotuta joan behar dela gauzak eta bat, eta azkenin, ba, baina etorri zegoen egoera, ba, eman digula beharra ekarri digu egokitzeko, ba, teknologira, klasik emateko modu berrietan, eta alde hortatik nik uste, bai, danok ikasle dela, bai irakasle, bai guraso, eta hori horrein dugu zegu. Eta bestalde, ba, baita, ba, ikasi dugu, klasik emateko modu diferentiek daudela, eta igual gelditzeko etorri dienak, ez? Ba, adibidez, guain arte, ba, norbait Erasmusa gute bazan edo, ba, klasiek bertan bera lagatzi zituen, da handik, ba, lagu hilabetea, xeik hilabetea etortze zanik, ba, berriz hartzeik zituen. Eta guan, ba, ikusten zu badala igual aukera, ba, ikasle horren nahiko balu, ba, da ontokitik, ba, klasiek jasotzeko, edo gaixo baldin bada hori, ba, etxetik klasiek jarraitu alizateko, edo, ba, beste abaniko batzuk ikusteko aukera ere eman digu. Osa, dena ez da negatibo izan, eta, bueno, saiatzeko alde positiboak ikusten ez da. Eta nik uste, ba, alde hauek oro dela.